Bi egun gelditzen dira Gabon gauerako eta izurria hasi zenetik erregistratutako positibo kopuru handiena antzeman dute hegoaldean. 3.600 eta 32 positibo egun bakarrean. Hala ere, ospitaleratzen kurba ez da transmisioaren erritmo berean handitzen ari, baina nabari da goranzko joera bat azaroaz geroztik. Orain, 420 gaixo daude Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako erietxeetan, gela arruntetan eta arretaz begiratzeko modukoa da baita ere ziuetako egoera. 125 paziente baitaude zainketa intentsiboetan larri. Positiboak pilatzen diren bitartean, neurri murriztaile gehiago ezartzeko aukeraz hitz egin duten Nafarroako gobernuko eta Eusko Jaurlaritzako ordezkariek. Madrilera begira daude hala ere, erkidegoetako presidenteek pandemiari aurre egiteko neurrien inguruan eztabaidatuko dutelako gaur arratsaldean. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudietatik ari gara, zuzenean. Eta mendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Abenduak 22 ditu gaur, asteazkena da, eta esan bezala gaur arratsaldean bilduko dira erkidegoetako presidenteak koronavirusari aurre egiteko neurriak zeintzuk izan daitezkeen aztertu eta erabakitzeko. Bien bitartean, osasun publikoaren batzordeak ebatzi du COVID-19aren kutsatutako pertsonen kontaktu estuek ez dutela egin beharko, hemendik aurrera kuarentenarik beti ere txertatuta baldin badaude. Eta esan bezala Gabonen atarian eta arratsaldean presidenteen bilkura horretan hartuko diren erabakien zain, kalera atera gara Gabonetan herritarrek ez zen nolako planak eta aurreikuspenak dituzten jakiteko. Ikusten duzuenez, Gasteizen da Hamaika Telebista eta aprobetxatu nahi izan dugu Eguberrien atarian gaudela, kale galdeketa bat egiteko, Eguberrien inguruan esan bezala eta COVID-ak izan duen eragina ezagutzeko. Pues mira, yo concretamente me voy a ir al pueblo a pasarlo pues con mis hermanos, pero nada, somos 3 de familia y vamos a estar los 3 sencillas. Bai, bueno, hemen Gasteizen egongo gara, familia, eta bueno, umeari dagokionez egun batzuk amaren gurasoen etxean eta beste batzuk nire gurasoen etxean. A ver si podemos juntarnos la familia, que hace tiempo que no nos juntamos. Yo personalmente pues me he hecho a la idea de que es algo con lo que tenemos que aprender a convivir. Y por tanto, medidas de seguridad y esto y tal, pero que hay que convivir y que la vida la tenemos que seguir igual. Bai, egon dira gustatu zaizkigu egoerak. Egun batean adibidez gaixorik zegoen umea, eraman nahi genuen ambulategira eta esan ziguten mukiak eta holan bazegoen agian hobeto kontsulta telefonikoa. La atención primaria deja bastante que desear, no por los profesionales que están a tope, pero a mí esto de las consultas por teléfono me parece increíble. Tengo tos y para auscultarme como me lo hacen por teléfono. Presioen igoera egon da, bai. Zertxo bai nabaritu egin da presioen igoera. En casa hemos notado obviamente la subida de la luz, la del gas, principalmente. Lo demás pues no nos han subido ni alquileres ni nada más. Koronavirusari aurre egiteko datozen asteetan zein neurri hartuko diren erabakitzen duten bitartean osasungintzan eta batez ere lehen arretan dagoen egoera jasanezina salatu dute sindikatuek eta gaurko ordu batetan mobilizaziora deitu dute osasun zentroen aurrean Zatze, ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek. Zatzeko kidea da Maitena Larrañaga eta pantaiaren beste aldean dugu, eguerdion. Ez dugu entzuten Maitena, entzuten gaituzu? Arazoak izaten ari gara Maitena entzuteko, frogatuko dugu aurrerago berarekin bat egiten, esan bezala osasun zentroen aurrean baitaude, ordu batetan hasiko den manifestazio horri aurre egiteko. Eta bien bitartean Bruselak bestelako neurriak ere ezarri ditu, COVID ziurtagiriari dagokionean, 9 hilabeteko iraungipena ezarri dio. Koronavirusaren aurkako txertoaren pauta osoa jaso eta 9 hilabetera dokumentuak ez du baliorik izango beraz eta epe horretan errefortzu dosia jartzen ez bada, horixe,
baliorik gabe geldituko da COVID ziurtagiria. Neurriak Europako biztanle guztiei eragingo die eta batzordeak oharbidez azaldu duenez, horrela ziurtatuko ahalko da Europar guztiek zirkulazio askerako eskubide berbera dutela. Eta esan bezala, ordu batetan dago deituta manifestazio bat, mobilizazio bat, sindikatu desberdinekin, Maitenarekin aurrerago saiatuko gara bat egiten, eta koronavirusaren kutsatzen gorakada honen aurrean ere, presoen osasuna bermatu behar dela eta horretarako pausu ausartak eman behar direla adierazi du Etxerat elkarteak. Ohar baten bidez, pandemiaren gorakada berriak eta hari aurre egiteko iragarri diren neurriek espetxeetan izan duten eraginaz mintzatu da Etxerat. Eta elkarteak azpimarratu du, kartzelan pandemiaren benetako arazoa pandemiaren kudeaketa dela eta gaineratu du horrek eragina duela presoen eta haien ingurunearen eskubideen urraketan. Egoera honen aurrean neurriak hartu beharra dagoela aldarrikatu dute. Eta Gregorio Ordoñezen hilketarekin zerikusirik izan ez duela adierazi du Mikel Albizuk. Izan ere, presoiak Donostiako Justizia Jauregian deklaratu behar izan zuen atzokoan eta ukatu egin du hilketa horrekin inolako zerikusirik duenik eta gainera salatu egin du haren kontrako akusazioa torturetan oinarritzen dela. Auzitegi Nazionalak preso ohiari pasaportea kentzeko agindua eman dio eta Espainiako estatutik ateratzeko debekoa ezarri dio. Eta gaiz beste eginda berriak irabazi du Emakunderen aurtengo berdintasun saria. Horren bitartez, emakumeen eta gizonen berdintasunaren konprometitutako kazetaritza goraipatu nahi izan du. Berriari ez ezik, Pikara magazin aldizkariari eta baita ere, Lucia Martínez Odriozola kazetaritza irakasle izandakoari ere eman diete eztaria. Eguneroko kazetaritza jardunean ikuspegi feminista eta genero ikuspegia sustatzen dutelako jasoko dute zarea hirurek maiatzean. Eta Hego Euskal Herriko erakunde nagusienetan berdintasun planek zen nolako egoera duten horren gaineko txostena kaleratu du LABE sindikatuak, aurkeztu dute idazkaritza feministako kideak hain zuzen eta kidetako bat da Eli Etxeberria. Txostenaren ondorioi heltzeko bat egingo dugu berarekin, eguerdion? Eguerdion. Bueno, txosten horretan zer ondorioztatzen da? Zein da berdintasun planen argazki orokorra Hego Euskal Herrian? Argazki orokorra da nahiko kezkagarria. Esan dezakegu momentu honetan Euskal Herriko 4 hiriburuetatik arazoak izan ditugu baita ere konexio honekin. Laizter berbarbiatuko dugu konexio hori Eli Etxeberriarekin eta jarraituta hildo honetatik, berdintasunaren eta feminismoaren hildo honetatik nazioartera begira jarri behar gara. Hain zuzen, Estatu Batuetara izan ere kolokan egon daiteke abortu eskubidea. Ia mende erdi da abortua Estatu Batuetako lurralde osoan legeztatu zela, baina litekeena da efemeridi hori bete aurretik bertan bera gelditzea. Mississippiko estatuaren lege murriztailea herrialdeko auzitegi gorenera iritsita eta haurdunaldia eteteko eskubide konstituzionalean atzera egiteko eskatu dio. Hala ebatziko balute, abortu eskubidearen aurkako domino efektua iragarri dute beste estatu batzuetan ere. Eta gurera bueltatuz, ekonomiaren alorrean nekazaritzaren sektoreak bizi duen egoera oso larria salatu dute Donostian. Gipuzkoa, Bizkaia, Araba eta Nafarroako nekazaritza sindikatuek mobilizazioetarako deia egin dute sektoreko profesionalek bizi duten egoera oso larriaren aurrean eta aldi berean Madrilgo Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako gobernuei eskatu diote elikagaien katearen legearen erreforma berehala aplikatzeko. Horrek, ekoizpen kostuen azpitik ordaintzea eragozten baitu haien estanetan. Industriari eta banak eta enpresari ere deitu diete legea betetzeko. Protestak deituko dituzte datozen asteetarako.
Eta Arabako metaleko gehiengo sindikalak urratz bateratu bat eman du eta ELA-LAB komisionezko sindikatuak ados jarri dira. Plataforma bat sortu dute mobilizazio dinamika bateratu bati ekiteko. Ituna berritzeko negoziazioetan elkarrekin egin nahi dute bidea eta eskari zuzen bat igorri diete gainera. Urtarrilaren 10. astean negoziazio mahaia deitzeko galdegin diote eta ohartarazi erantzunik jaso ezean lanuzteak eta grebak abiaraziko dituztela. Eta Espainiako kontuen inguruko eztabaida Kongresura itzuliko da hurrengo astean, EAJak, Esquerra Republikanak eta PPek konpromisen zuzenketa bat babestuta estatuko aurrekontuak Kongresura itzuliko dira. Azkeneko bozketa abenduaren 28an egingo dute eta estatuko aurrekontuak urtarrilaren batean sartuko dira indarrean. Eta berdintasunari helduko diogu, berdintasunaren gaiari izan ere Hego Euskal Herriko erakunde nagusietan berdintasunerako planen inguruko txostena kaleratu baituela sindikatuak, lehen aurreratu dugunez. Eli Etxeberria da, idazkaritza feministako kidetako bat eta txostena eratu duen bat. Eguerdion, ongi etorri? Eguerdion. Ondorioi heltzeko bidean eta lehenik eta behin, zin izango litzateke berdintasun planen argazki orokorra Hego Euskal Herrian? Bai, orokorrean argazkia nahiko kezkagarria da. Ikusi dugunez, erakunde gehienetan planak ez dira egin edo egin diren horietan gero ez dira bete. Momentu honetan, Hego Euskal Herriko lau hiriburuetatik 2 udaletxek baino ez dute barne berdintasunerako planik. Iruñak ez du inoiz planik izan, Bilbon lehendabizikoa egin zuten 2007 urtean bukatu zen, baina gaia ez da inoiz berriro martxan jarri. Gasteizen 2. plana egiten ari da, baina sekulako zailtasunekin, Nafarroko gobernuak bat egin zuen 2010an bukatu zena, baina zen gauzatu, gaur egun egiten ari dira diagnostikoa, eta Eusko Jaurlaritzak honetan lehenengo planaren ebaluazioa egiten ari dira. Baina orokorrean esan dezakegu 30% baino ez dela bete. Beraz, 15 urte berdintasun politiken aro hori pasa eta gero esan dezakegu EAJak batez ere gobernatzen dituen erakunde guzti horietan ez direla barne berdintasun planak egiten ari. Eta zein izan daiteke honen arrazoia? Bueno, arrazoiak asko izan daitezke, baina haien artean, interes gutxi eta gero aldi berean ere, olako planak martxan jartzen direnean, beti, haiekin batera aramatela aurrekontu bat, ez? Esan nahi dut, emakumeen egoera aldatu behar bada, emakumeak baldin badira, bitartekotasune handia eta landaldi partzialetan dauden gehienak, hori eraldatzeko dirua behar da. Soldatak, ikusten badugu soldatarrak ala baldin badagoela, soldatak igo behar direla, horretarako ere dirua behar da. Eta askotan koste ekonomikoa dagoenean, blokeatzen dira berdintasun planak. Normalean, martxan jartzen diren neurriak dira errezenak direnak, ez? Nolabait esan da, hau da, hizkuntza sexista irudie sexista erabiltzea, olako gauza, baina benetazko neurriak eraldatzaileak direnak eta benetan emakumeen egoerak aldatuko dituzten horiek ez dago borondate politikorik martxan jartzeko, eta hori da salatu nahi izan duguna. Gaur egun egin direnak, ez dela benetan eraldatu eta aldatu emakume langileen egoera Hego Euskal Herriko erakunde horietan. Beraz, irakurketa hori izango litzateke, borondate falta argia dagoela, izan ere, oraindik ere prekarietatearen aurpegia du emakume aurpegia. Hori da, eta kezkatzen gaituen gehien da, batez ere, zurik eta morea egiteko erabiltzen ari direla berdintasun planak. Berdintasun planak guretzak ez dira helburu bat, baizik eta medio bat, tresna bat, emakumeen egoerak hobetzeko. Baina erakunde hauetan ematen du helburu ezala ulertzen direla planak. Planak egiten direnean egiten dira eta batzuk nahiko onak dira, ez dugu ezetz esaten, baina gero ez dira gauzatzen. Orduan hori da zurik eta morea egitea. Planak egitea, baina martxan jartzea, edo martxan jartzerako orduan
benetako neurri eraldatzaileak edo ausartak direnak pues, blokeatzea. Eta Hori da hemendik ikusi aurrera eta duguna. egoera iraultzeko mekanismorik alda, plan horiek betearazteko, eraginkorrean betearazteko modurik alda? Bueno, bai, modua bada, baina behar da borondate politikoa. Nik uste dut guk sindikatuok egiten ari garela lan interesgarria, berdintasun batzordeetan parte hartzen eta benetako neurriak eskatuz. Baina, klaro, horretarako ere behar da borondate politikoa, benetan eraldatzaileak esango diren neurriak martxan jartzeko prestutatsuna izatea, adibidez, korresponsabilitatea edo kontziliazioa sustatzeko neurri horiek koste ekonomikorik ez daukatenak, bueno, lasai asko jartzen dira martxan, baina bestela ez. Eta horrek ez du balio, ez? Guretzat ez da benetan berdintasun plan bat martxan jartzea. Horixe mezua, horixe gogoeta eta txostenean, labeko txostenean argitaratutako ondorio nagusiak. Eli Etxebarria, eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta jarraian beste gai batzuei helduko diogu, Zaldibarko zabortegiaren auziari hain zuzen ere, izan ere aste honetan zehar ingurumen delituagatik deklaratzera dituta zeuden Berte Recycling enpresaren arduradunak, besteak beste Jose Ignacio Barinaga, enpresaren jabea, baita ere Arrate Bilbao administratzailea, eta Juan Etxebarria Elosegi ingeniari nagusia, baina horietako bi ez deklaratzeko eskubidea baliatu ziren, eta hirugarrenak osasun arrazoiak argudiatu zituen, beraz ez zuten bat ere ikerketaren aurrean deklaratu. Zaldibar Argituko plataformako kidea den Gaizka Zabarte dugu, bataiaren beste aldean, eguerdion. Egunon, bai. Esan bezala, oraintxe bertan ikertzen ari dela ingurumen delitu hori da, gogoratu dezagun delitu penala irailean itxi zela. Zeren isla da zure ustez enpresako arduradun horiek deklaratu ez izana? Bueno, lehenengo eta behin irailean itxi zutena izan zen langileen osasunaren kontrako delitua ikertzen zuen auzia. Gogoratuko duzue akordio batera iritsi zirela fiskaltza akusazioak kalte ordainak ordaintzearen truke eta homizidio involuntarioa eta 6 hilabeteko zigorraren truke hor itxi zuten. Esan behar dugu baita ere uztaila amaieran eskubide sozialen karta ekologista martxan eta gu auzi horretatik kanpo utzi gintuztelan gauza nahiko harrigarria irakurrita horretarako argudiatu zutena, ezta? Hau da, zuzeneko harremanen bat eduki behar zela biktimekin eta bueno, kontuan edukin da besteak beste. Gure eskubide sozialen kartan sindikatuak daudela, harrigarria izan zen. Hobeto ulertzen hasi ginen ikusi genuenean gero akordio hori nola itxi zuten, zen akordioa ixteko bertaratuta dauden akusazio guztiek hartu behar dute parte. Hori alde batetik, eta bai, lehengo herenegun, ingurumenaren kontrako delitua ikertzen duen auzian, deklaratu behar zuten zuk aipatu dituzun hirurak, baina baita laugarren bat ere bai. Hau da, enpresa, guk geuk eskatu genuen enpresa, Berte Recyclingek deklaratu behar zuela, ez bakarrik bertako enpresario eta arduradunak. Izan ere, bera lehenengoa, epaiaren aurreatik pasatzen Berte Recyclingeko ordezkari izan zen, eta Jose Ignacio Barinaga eta Etxebarriak bezala erabaki zuten ez deklaratzea. Hombre, zergatik erabaki zuten hori, hori jakina haiei galdetu behar zaie, guk horretaz egin ditzakegunak dira interpretazioak, baina argi dagoena da, gure ustez behintzat, eta uste dut edonorentzat argi dagoena da, hain justu horizek direla interes gutxiena dutenak hemen auzio honetan
ezer argitzeko. Orduan, horien partetik inolako kolaboraziorik espero izatea, pues, nahiko inosoa iruditzen zaigu. Hoiek eta beraiei babesa eman zieten eta dieten agintari politikoak dira interes gutxien dutena. Orduan, ez deklaratzea, pues, hortik joango dela, uste dugu. Auzi hau bide luzea izango duela aurreikusi daiteke zen fasetan dago? Bueno, instrukzio fasean. Bide luzea baiz, egiten ia 2 urte bete dira hondamenditik, eta gainera lehenengo urte pasatxo horretan, auzia geldi egon da. Horre instrukzioan ia ezer ez da egin. Eman dute denbora erabakitzen, ia 2 auziak bateratu behar ziren edo ez, ia ze epaiek eraman behar zuen zer, ia nor bertaratu ziteken edo ez. En fin, horretan galdu dute denbora. Eta denbora galtze hori, iristen diogu garrantzi handia daukala ikerketaren emaitzetan. Edozein modutan, momentuz aurrera doa, hau da, ja dagoeneko badaude txosten batzuk, oraintxe iritsi berriak, Osea, 2020ko otsailaren 6an gertatu zen hori, eta 2021ko abenduan jaso dugu esate baterako CEDEX-ek egindako txostena ikertzen duena zeintzuk izan ziren balizko arrazoiak ura guztia gertatzeko. CEDEX hori argitzeko da Espainiar estatuaren, gobernuaren erakunde publiko bat, ingenieritza eta halako ikerketak egiten dituena. Hoiei eskatu zitzaien txostena, eta, txostena iritsi berria da. Guk hori sakon aztertu behar dugu. Hor aipatzen dira hainbat eta hainbat kontu, ze garrantzi maila ukizuten zabortegia amiltzean. Egongo dira 10-20 aldagai neurtu dutenak, ia beren eragina izan zen altua, oso altua, eskasa, eta hor gauza interesgarriak joango dira gertzen. Auzibidea aurrera doa, esan duzun bezala, motel bada ere, eta urtarrilean zuen txanda izango da, beste eragile batzuekin batera deklaratzera deituta zaudete. Egia esan, nik neuk ikusi dudanagatik, otsailaren 25ean, eragile zibil bezala, aktores zibiles deitzen diote, uste dut horrela esan beharko genukeela euskeraz, hemen justiziaren txostena dana gaztelaniaz dira. Eragile zibil bezala deituta daudenak dira Zaldibarko udala, Interbiak, Bia Seguro Etxe eta Bizkaiko Urpartzuergoa. Gugeuk egingo dugu egiten ari garen jarraipena, gure abokatuek diligentziak eta eskariak egiten hasita daude dagoeneko. Horietako bat da, eta lehen esan duzunari instrukzioaren luzerari lotuta, instrukzioa aurrez jarri zuten amaituta egon beharko lukela urtarrilaren 29an, eta eskatu dugu 6 hilabete luzatzea dagoen informazio guztia ondo aztertu behar delako, eta guk proposatu behar ditugun argibideak ondo zehazteko denbora izateko. Esan duzun bezala eta esaten ari garen bezala, ingurumen delitua da ikertzen ari dena, oraintxe bertan Verter Recycling enpresaren aurka, baina hala ere jarraitzen duzue esaten erantzunkizun gehiago ere badirela, alegia erantzunkizun politikoak ere badaudela. Bai, jakina, epaitegiak erantzun legeria urratu denaren susmoa eta legerian ze urraketa egin diren aztertuko du, hori da azken baten epaitegi baten zeregina. Guk eremu politikoan jakina da Verter Recyclingek ardura itzela daukala, eta hori zalantza guztitik kanpo dago. Baina guk behin eta berriro ari gara esaten
badaudela erantzule politikoak, agintari politikoak. Eta erantzukizun, edo politikoen erantzukizun horien barruan, hau da, eremu oso zabala da. Bata da, lege barruan izandako jarduerak, bera zoiek epaitegiak ez lituzke ez da ikertu ere egingo, hau da, alde batetik legeria bera prestatu horrela funtzionatu dezan. Josu Joni Mazen 2000 urteko dekretua inspekzioak liberalizatzen da horietako adibide bat. Beste bat Zaldibarko udalarena, Zaldibarren bere sasoian 98tik 2001 debekatuta zeuden zabortegiak, eta gero indar harreman aldatu zenean udalean, Zaldibarko PNV-ek lehengo borroka berrekin zabortegia irekitzeko, eta ad hoc aldatu zuen plan generala ad hoc hain zuzen zabortegi hau irekitzeko. Orduan udalean zeuden agintari jeltzale batzuk gaur egun ere segitzen dute. Hori dira ardura politiko legearen barrukoak, baina guk susmoa daukagu legea urratu duten arduradun politikoak ere badaudela. Zen horre gertatu denaren arrazoietako bat da, modu simple batean esan da, ikuskaritzak ez direla behar bezala egin. Eta horrek albidetu zuen gertatu zen desastre hori. Horregatik erantzukizun politikoak bai epaitegire begira, baina bai hori baino harago begira ere eskatzen ditugu. Gaizka Zabarte, eskerrik asko xehetasun guzti hauek emategatik eta gertutik jarraituko dugu auzibidearen nondik norakoak. Eskerrik asko. Eskerrik asko zeuei. Hurrenera arte. Eta jarraian joko dugu pantailaren beste aldera Maitena Larrañagarekin, Zatzeko kidea da bera eta lehentxeago aurreratu dugunez gaurkoan osasun zentroetan lehen arretaren egoera jaztanezina salatzeko deitu dituzte elkarretaratzeak. Maitena, eguerdion? Eguerdion. Ordu batetan hasiko da protesta hori, minutu gutxi falta dira, zenolako giroa da antzematen duzuena? Bueno, giroa tentsionatua da, egoera bera tentsionatua delako. Aldarrikapen nagusiak gaurkoan zeintzuk izango dira? Guretzako aldarrikapen nagusiak dira lehen arretaren apostu finko bat egin behar dela, osasun sistemaren ate nagusia den bezala bere lekua berreskuratzeko, estrategia argi bat eskatzen dugu, bai lankargak murrizteko, baita inbertsioak handitzeko eta baita ordezkapenak jartzeko ere, eta aprobetxatzen dugu deialdi finko bat egiteko herritarren plataforma eta mugimenduei gurekin, elkarrekin eta lerro berdinean lan egin dezagun. Salatu izan duzue arazoa estrukturala dela, pandemiaren aurretik ere egoera zailean ez daudetela lehen arretan, baina hala ere pandemiak zenolako ondorioak ekarri ditu? Bai, arazoa ez da berria, ja 2019an 3 greba egin genituen ondorioz, eta pandemiak egin duena da arazoa oraindik eta geriagoan utzi, arazoa estrukturala da. Pandemiaren pisua, pentsa dezagun, erizainetan erori dela gehiengo batean. Ze erizaina gaude, bai PCR-ak eta antigeno frogak egiten, bai zerbitzu berrien irekiera kudeatzen, baita bakunazioan, eta erizainen gainean erori denez pisuia guztia, lehen arretako erizainak egin dira, saturatu dira osasun langileen agentek, saturatu dira osasun zentroetako mostradoreak eta linea telefonikoak. Beraz, honek ekartzen duena da lankargak igotzea eta guztiz garrantzitsuak diren beste funtzio batzuk, adibidez, ikerketa, prebentzioa edo kronikoen segimendua atzeratzea. Eta honek izugarrizko kalteak ekartzen ditu, pentsatuko duzuen bezala, guzti honek gero ospitalak ere saturatzen ditu, beraz, izugarrizkoa da. Horixe beraz lehen arretaren egoera, gaurko, 6. olatuan murgilduta gauden honetan eta protestak abiaratzeko zain, hortxe osasun zentroen atarietan. Maitena Larrañaga Zatzeko kidea, eskerrik asko gurean izategatik. Zuei. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan izango dugu gurekin Josu Etxaburu, gure eskuko kidea, Arantzazuko adierazpenaren gainean hitz egiteko. Orain arte.
Ez gara mediotan agertzen, barruen daku gure guda. Ez dugu zentroa baztertzen, baina orain ertzen garaia heldu da. Bermio, Baiona, bi herri eskutik eskura. Bidasoa muga ikusten dutenak dira gure muga. ez gara mediotan agertzen, barruen daku gure guda. Ez dugu zentroa baztertzen, baina orain ertzen garaia heldu da. Bermio, Baiona, bi herri eskutik eskura. Bidasoa muga ikusten dutenak dira gure muga. Lo geratu barik, eurek esan arren ezenan ez dauela lanik. Baguk musu trukeren lurreri, ta beste hainbeste artista gerri. Askok ez daui gure ikusi, egunen luzi, jan, Euskal Drill gordinek zuzi. Esan ze medio, que mongo mendio, hori mas media, ikara medio, hori mas media, paiola medio, gugabi serio, ez dau misterio. Informazio dilerratiz, baie, ez dau kriteio. The King of Season, eure mundun, zenbakizek txapeldun. Atxa, biriketan, jatxa pasa elitetan. Altxa, ekipetan, sorkuntza bada ekietan. Otoi ez galde, guk dugun kezka, eldu denik modu libretan. Itxasoz bestalde, herririk ez da haien komunikabidetan. BPM kliketan, hitzetan klipetan, ez gira neurtzen kliketan. Gatomekin bertan gabiltza izketan, hitzaren moduan hitzetan. Bibetan, bietan, flowa eta herrimak bietan. Ez gaude hoien plan hitzetan, aldaketarik ez gure baldintzetan. Amildekin bat ikusten dutegun korrea itxasoa. Itxasoz bestalde, Zer denez galde, ez ditut ikusten bitalde. berbaitzen da, besarri de balde. Egia orokorraren jabe, Gaur bi, Euskal Drill, uste baino gehiago da bil. Isil. Erein eta bil, laneko gogoa ez da hil. Kilometrutan neurtu ezin dizenak diza berre txikizek. Zeutan neutan gaur pito dei ditzen begizek. Kontaguzun historize, bai ez dako zetan ezan egize. Begize falta ezkero entzun, zentzune galdu ezkero agur. Ez da... Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurko gonbidatua dugu Josu Etxaburun, gure eskuko bozeramailea da bera, eguerdion, ongi etorri. Eguerdion, da eskerrik asko. Duela egun batzuk plazaratu berri duzue, Arantzazuko adierazpena, Santutegian bertan egindako adierazpen hori, zein da haren muina? Ondo diozu, larun batean Arantzasun elkartu ginen, 100 lagunen sinadura hartuta, eta Arantzasuko adierazpenari bide emateko nahian. Zein dan, nik esango nuke alde batetik baduela indargune handi bat, eta da Euskal Herri osoari begirako deialdi bada. Bigarrena da, deialdi honek jaso duen babes zabal eta anitza nik uste azpimarragarria dela, baita ere. Eta gero, baita ere, seguruenik elkarrizketan zehar jardungo dugu hortaz, baina elementu edo esparru diferentetako eragileei deia egiten diela. Alde batetik, argi dago, gure esku ezagutzen duenak 2013tik honantza, estatus politikoaren erabakitzearen aldeko herri ekimena garela, eta horretan gure ordezkari politiko idei bat egin zaie, beste alde batetik gizarte eragile guztiei, eta nola ez, gurea dan beste elementu bat, eta da, herritarroi. Beraz, esango nukenik hor, hasteko behintzat, Arantzasun egindako adierazpen horrek, baduela dimentsio, Euskal Herri oso hartzen duen dimentsio bat, eta gero deiak esparru diferentetara bideratu genituela. Ardatz guzti horiei helduko diegu, elkarrizketan zehar, baina lehenik eta behin gaitezen hasieratik, Arantzasun bertan eginiko adierazpena da, eta ez da usaskoa izango leku horren aukeraketa, ez? Ez, Euskaldunontzat Arantzazuk badu simbologia berezi bat. Arantzasun hainbat asmo eta egitasmori hasiera eman zaie, edo garatu egin dira, edo bertan izan da muina eta gauzatu dian elementua. Beraz, aurreko batean aipatzen eban Euskaldunok ere, izanari, izena jartzeari egokia izaten dela, eta ez da ez nola nahiko autua Arantzazu bera hartzea, adostasun leku gisa irudikatzen dugulako, eta aldi berean Euskal Herri osora aldarrikapena egiteko leku aproposa dalako oso.
Aipatu duzu, Euskal Herritarren atxikimendua jaso duela, Arantzazuko adierazpen horrek, zeren isla da hori? Nik esango nuke, erabakitzeko eskubidea beti egonda gurean, jarraitzen du egoten, eta asetu bitartean jarraituko du egoten. Beraz, aurreneko elementua nik uste hori dala azpimarragarria, eta da, nolatan, kasu honetan, 100 lagun, asko eta asko eta asko, burujabetza klabean, ari diran esparru diferentetatik, lanbide eta zeregin diferentetatik, mundu diferentetatik datozenak bat egitea erabakitzeko eskubidearekin, nik uste ja berez baduela berehalako eta bere biziko pixua. Zenere, nortzuk daude sinatzaileen artean, ibilbide luzeko politikariak, ibilbide luzeko pertsonak daude, izen handiko pertsonak ere, baina ez horiek bakarrik. Nik hori beti azpimarratuko dut, bai? Egia da, zona gehiago izan dezaketela, ibilbide luzeago bat dutenak eta ari diranak izaten oraindik Euskal Herriaren garapen honetan, baina nik baita be maigaineran eta plazaratuko nahiko nituzke datozen urteetan eta oso epe laburrean ere paper hori jokatuko duten hainbat eta hainbat pertsona. Adinez gazteagoak diranak, euren esparrutan erreferente bihurtu diranak jadanik, eta nola ez, batzuren ibilbide luzekoekin batera, elkarrekin egin beharko dutenak, baita be, etorkizuneko Euskal Herria. Izan ere, azken aldian ere, beste adierazpen batzuk izan dira, eragile desberdinetatik, sindikatu desberdinetatik, burujabetzaren klabe horretan, ez? Horren isla ere bada adierazpena. Nik esango nuke baietz. Horregatik, egia da, azken 2 urteak gogorrak izaten ari dirala, egia da, baita be, egoerak egoera, derrigortzen gaitula lehenestera, elementu batzuk eta kasu honetan osasunak bere biziko garrantzi hartu duela eta jarrai dezagun horretan, denon onerako, baina egia da baita ere, burujabetza klabeetan eragile asko ari dirala, ez eragile bakarrik, ordezkari politiko asko ere, plazaratzen ari dirala gaur, bihar, atzo edo eren egun, erabatera edo bestera, baina erabakitzeko eskubidea instituzionalizatzearen beharra. Beraz, guk esaten duguna da, badirudi bat gatozela, bat gatozen honetan pasagaitezen esatetik egitera, eutsi diezaiogun bide horri. Adierazpenean eskatzen duzuena da, erabakitzeko eskubidea lege bihurtzea, ez? Zer aldatuko luke horrek? Aldatuko luke hasieran, behintzat, nik uste horretara iristeko prozesua berez aberasgarria izango dela. Derrigorrez, adostasunez beteriko prozesu bat izan beharko dalako. Eta guk horri izugarrizko garrantzia ematen diogu, batipat Euskal Herriak behar duen elkar bizitza hobeago baten alde. Eta guk uste dugu demokrazian sakontzea ez dela gizarte bat, banatzen edo erdibitzen duen elementu bat. Demokrazian sakontzea eta erreferendum bitartez herritarroi galdetzea, hori benetan herri baten demokrazia indartzea dala uste dugu. Beraz, nik prozesua aldarrikatuko nuke, hortara iristeko prozesua, ezta? Eta gero da, hortik datozenak, 2013an jaiozan gure esku, eta zenbat aldiz esan dugun gure esku etzala jaio bakarrik erabakitzeko eskubidea aldarrikatzeko. Jaiozala erabakitzeko, beraz, erabaki nahi dugu. Erabaki nahi duzu, gainera gure eskuk, plataformaren izenak berak ezaten duen bezala, herritarren esku egon beharko litzateke burujabetzaren aldarri hori? Zalantzarik gabe, hau da baita be, eta gure hasieretara etorrita, eta begira, 2013tik ona esatera ninduan, hainbat euri eginduta modu metaforikoan eta baita ere alaxe gertatu dalako duela ez asko, ezta? Baina orduan esaten gendun, herri bat gara, herritarron garaia da, eta erabaki nahi dugu. Beraz, nola ez kontu guzti hauek herritarrokin batera egin behar dan bidea bada, eta herritarrok behar dugu izan gure etorkizunaren jabe. Zergatik uste duzue oraindik ez dela hori albidetu?
Seguruanik arrazoi asko egongo dira, baina atzera begiratzeak ere ez du gehiegi laguntzen. Eta gure kasuan gehiago eta nahiago dugu aurrera begiratzea. Orduan, gertatu ez tan baino, zergatik gertatu behar den mai gainean ipintzen ari gara behin eta barriro. Azken batean, momentua hau da, sarri askotan ere, entzuten dugu ez omen da garaia eta bateko eta besteko, eta nik uste errealitatea oso tematia da. Eta errealitatea behin eta berriro erakusten ari dana, benetan, edozein esparrutan, edozein alorretan, edozein egoeratan, zein garrantzitsua dan, herri batek erabakitzeko eskubidea bere izatea. Hartu behar dituen erabakiak bertatik bertarakoak izan daitezen. Gurean nahi hori soilik ez, nazio hori, estaturik gabeko beste nazio batzuetan ere aldarrikapen hori egon badagoela antzematen duzu, Katalunia kasu? Ez Katalunian bakarrik, eta Europara begiratzea baino besterik ez dago, Eskozia tarteko, ez da? Eta horari dira, urrengo erreferendum bate bilatu nahian, eta aurkituko dute, horretan zalantzarik ez izan. Puntua da, iristen denean olatu hori, iritsiko dana, non harrapatzea nahiko genukeen gure herri hau, eta gure herritarrak. Eta galdera klabea hortan dago. Eta gure nahia da, behin ikusita Kataluniak ere irtenbide bat beharko duela. Galizian ere, antolatzen ari dira, herri izaera, herri nortasuna, eta gainera alaxe proiektatu nahi dutenak euren burua Europari begira, era batera edo bestera, kontua ez da guk dugula arazo bat. Kontua da, zenbateraino herriok elkar hartuta planteatu dezakegun arazoa ez dela gurea, arazoa dela Espainiako estatuarena, zeinetan esan akaso esaten da, halako edo bestelako estatu bat dala, baina benetan, gure kasuan, herritarrok ez dugun eskubide hori. Eta zenolako harremana duzue estaturik gabeko beste nazio horiekin? Emankorra, zango nukenik. Emankorra eta horren seinale izango da katalanekin batera, katalanekin eta begira, Konpains eta Agirrerekin eta gu beti katalanekin eta zenbat urte atzerago bota dezakegun geure gogorapen altxorrori batera garritasun hori elkarrekin ikusteko. Bere garaian, katalanek latzak pasatu zituztenean, orduan kalean egon ginen. Kalean eta eurekin, oso gertu aritu izan ginen eurekin. Eta gure eskuren lerro bat bada hori. Eta da, elkartasunetik elkar lanera pasatzea. Ze orain arte badakigu, eurek egin duten bidearekin zer eman duen bide horrek eta jorratzen ari dira bide hori. Gu ere geurea egiten ari gara, baina oraindik ez dakiguna da, herriok elkar hartuta noraino iristeko gaitasuna izan dezakegun. Eta hori da, elkarrekin, eskuz esku, landu behar dugun estrategia bat. Eta bide honetan ere sinadura bilketa abiatu zenuten, iazko martxoan okerrez banaiz, eta dagoeneko urtearen amaierarekin amaiera emango zaio, zein da balorazioa orain artekoa? Zoritxarreko martxua, ez da? Ze justu gogoratzen naiz Tabakaleran gogotsu, indartsu eta zeharo posik aurkeztu genuela, eta handik 3-4 egunetara denok itxialdi gordinean geundela, ez da? Beraz, gaurko emaitzak irakurri behar dira ia 2 urte hauetan gertatu zaigunaren arabera, ez orduan nahi izan genuenaren arabera. Egia da dinosuna, sinadura bilketa bukatuko dugula oraintxe, abenduaren bukaeran, eta dagoeneko 25.000 sinadura jasoak dira. 25.000 ez dira gutxi, bizi dugun garai hauetan, ez dira gutxi eta oso kontutan hartzekoak dira, ze horiek ere badira Euskal Herritarron erabakitzeko nahi horren islada garbia. Beraz, hemendik eskerrona, egoera gordinenean ere, gurekin bat egin duten eragile eta herritar guztiei. Ze azken batean 11 gara hori izan zen, eta segurenik hortan jarraitu beharko dugu. Burujabetza klabean
ari garen hainbat eta hainbat eragileren sinergiak elkartu, eta denok erabaki nahi baldin badugu gure esparruetan, guk ere erabaki nahi dugu gure estatus politikoari buruz. Arantzazuko adierazpenean eta lehentxeago azaldu duzunez, 3 dei luzatu zenuten, ezta, herritarrei, bestea baita ere instituzioei, eta honetatik tiraka ez, autogobernuaz adierazpen asko egin dira azken aldian, baina aurrera pausu gutxi dira ikusten ari direnak, nola ikusten ari zarete igoera? Baikorrak izatera kondenatuta gaude. Ze, azken batean, zerbait baldin bagara, eta baldin bada gure esku da ekina, bai? Eta hortan ere, zarri askotan ez, hainbat aldiz erabili izan dan ez, ezina hori, ezintasun hori, nolatan ekinez lantzen dan. Adierazpena eta gero, guk ez dugu espero egun batetik besterako, baina bai ostera, jakin badakigu, mugarri hori ere oso kontutan hartuko dutela, batzuk eta besteak. Ze azken batean, gauza bada, nola bideratzen diran legebiltzarreko eta alderdien arteko kontuak, eta bestalde, ezin dietela muzin egin herritarren nahi horri. Eta gure ordezkari politiko diren heinean tokatzen zaiena da, herri aldarri horri irtenbide bat ematea dauden lekuan egonda. Lehen aipatu duzu sinadura bilketa hasi zenuten justu pandemia hasi zenean, eta hain zuzen pandemia izan daiteke beste arrazoietako bat buru jabetzarako, autogobernuaren mugak agerian gelditu dira? Uste dut oso jende gutxi dagoela hori zalantzan ipintzen duena. Bai? Eta nik esango nuke gainera, ez soilik gure eskuko kide edo gure eskuren inguruan daudenak. Nahiko dira atzoko adierazpenak entzutea, erenengo adierazpenak entzutea, ezintasunaren seinaleak ikusteko. Eta hori gogorra da, eta gordina da, herri batentzat nolatan bertotik bertora hartu behar diran eta zilegiak diran guk aukeratutako ordezkariek osatzen duten gobernuek nolatan eskuak lotuta dituzten gure herritarron osasuna esate baterako bermatzeko. Agerian utzi du, paradogikoa da, baina agerian utzi du pandemia honek nola esparru askotan eragin duen eta nola esparru hoietan erabakiak hartzeko hain beharrezkoa dan gu ere burujabe izatea. Horretan ere, ekinez aurrera egingo duzue. Zalantzarik ez izan, eta horretan gainera uste dut bat egiten dugula, Euskal Gizarte osoak bat egiten duela, eta ezin dana da hemen hartzen diren erabakiak ez baian batzuk edo besteak jarri, edo eskuak lotuta agertu, ez. Dagokiguna da erabakitzea, bertotik bertarakoak, berriro diot, erabakiak argi dago, bertoko herritarrontzat askoz ere eraginkorragoak eta emankorragoak izango dirala, eta horren bidean badugu elkarrekin, ze hori ere Arantzazuko adierazpenean agertzen zan, gu hor agertzen ginean bide lagun, esanez. Hau da behar duguna, hau da egin nahi duguna, eta egin nahi dugun horretarako gu bide lagun izango gaituzue. Baina, herritarron hitza jaso ezazue, edo bestela, herritarrok hartu beharko dugu hitza. Gaurkoz, edo oraintxe bertan, referendum hori aurrera eramaten baldin bada, aurreikuspenik egitera ausartuko zinateke? Ez. Zein izango litzateke gaitza? Ez gainera badakit oso golosoa izan daitekela, horrelako eszenarioetan norbere burua lekutzea, baina bai iruditzen zaigu egin nahi dugun bidea urratsez urrats egin behar dugula. Eta prozesua bera oso garrantzitsua dela. Eta prozesu horretan elkarrizketa asko eman beharko dirala tartean, batzuk besteekin eta danok elkarrekin. Beraz, kasi elementu finalista baten moduan ikusi ordez, gustorago
irudikatzen dugu erreferendumaren bide hori prozesu baten moduan. Ze prozesu hori izango da benetan elkarbizitzarako eta Euskal Herriaren etorkizun hurbilerako jarriko dituen benetako zutabe horiek. Beraz, gure indar guztiak, iristen danean garaia deno postuko gara, baina bien bitartean jarraituko duguna batzu eginda, beste eginda, zutabe horiek zenbat eta importanteagoa, zenbat eta intartsuagoak izan, hainbat eta hobeto. Hori esek beraz, datorren urterako erronkak, ez? Zutabe horiek indartzea. Datorren urterako erronka asko dauzkagu. Eta gainera hori plazaratzen ari gara eskualdez eskualde eta herriz herri. 30 gora eskualdetan egonak gara. Esplikatzen alde batetik ze lanketa egiten ari garen. Legebiltzarrean, autogobernu ponentziaren kontua legebiltzarrean zera lekutu zenez, gure ordezkari politikoak dirana legebiltzarrean eurekiko elkarrizketak izaten, aurreneko txanda egin dugu, urte barriarekin batera berriro eurekin bueltatuko gara, hor lidergo partekatua eskaintzen ari gara, elkarlana eskaintzen ari gara, 10-7 erabakitzeko eskubidearen alde agertzen baldin bagara, eta gainera ematen du denok edo eguneko handi batek erabakitzeko eskubide hori instituzionalizatu nahi duela, egin dezagun bide hori alde batetik, eta gero, ostera, urtarrilean bertan, azalduko dugu uztailaren 2an zer izango dan. Eta uztailaren 2an Pirineoak argistatzera goaz. Pari jarraituko ditugu, pauso guzti horiek, Josu Etzaburu, gure eskuko bozeramailea, eskerrik asko Hamaika Telebistarak harturatzeagatik. Eskerrik asko zuei eta nahi duzuenean, hemen izango gaituzue berriro. Hurrengo arte, bai. Eskerrik asko. Eta tarte bat eta jarraian bide emango diogu solasaldiari. Orain arte. Plazer handia izan da publiko maitea, gazte gizon aurre edo emakumea, gure lana zuen gozamena izan da gaur fantasida, dure zirkua, magia eta ilusio sortzailea. Jaso musikala da jaso ikastolak duen orduzkanpoko ekintza bat, baina ere hildo kurrikularean nolabait sartuta dagoena. Jaso musikalean, ikasleek, 12 urtetako DBH-ko ikasleek, sortzen dute musikal batean dauden atal guztiak. Hasten dira gidoitik, sortzen dute eszenografia, koreografiak, abestien letrak, zuzenean kantatzen dute, testu guztia sortzen dute, komunikazio arloan, soinua, argiztapena, dena haiek egiten dute. Eta helburu nagusiena da euskararen sustapena eta euskararen garapena, baina proiektuaren bitartez ere ikuskizun bakoitzak badauka beste helburu didaktiko bat ere, gizarteari eta beste ikastetxei ere zabaldu nahi zaiena. Aurten gutxi izan gara, normalean 50 ikasle inguru izan nahi ziren, aurten gutxiago izan gara. Baditugu, lehenik eta behin zuzendariek, beraiek, ematen digute laguntza bat, baina badago adibidez Atretzon badute haiekin egoten den Javier profesional bat. Beste batzuetan abeslariek, dantzariek edo akrobatek jasotzen ditugu formazio batzuk, eta horrela. Eta gero akrobatek ere orain badute ikasloi bat zuten neska bat laguntzen diena eta profesionalagoa dela akrobazien munduan. Gidoiaren aukerak eta prozesua da niko komplejoa, ez da zeri buruz egin behar dugu musikal bat, eta listo ez. Normalean hautatzen ditugu 15 bat ikasle, horiekin bakoitzari eskatzen zaio gai sozial bat ekartzeko musikal bihurtu daitekena uste dutena. 3 gairi garrantzitsuenekin sortzen dira 3 mini-istorio, eta horrekin ikusten dugu zeinek daukan aukera gehiago musikal bihurtzeko. Berriro bozkatzen dugu, eta horrekin erabakitzen dugu zein den gai definitiboa. Protagonista izan nahi da abeslari bat, eta kontuan hartzen dugu adibidez zenolako registroa dituen. Kantatu behar dituen abestiak eta horren arabera ze abeslariri etortzen zaio nobeki registro hori. Musikalak asko apoiatzen du lana eta bakoitzak egiten duen esfortzua musikalarengatik. Eta hori saiatzen dira egiten duzuen esfortzu hori nolabait ere saritzen dute, ez saritu, baina normalean gero eta lan gehiago egin, gero eta zuk ere musikalatik zati gehiago eramango duzu zurekin, azken finean. Behar den gauza bakarra da boluntadea, gogoak,
Eta noski, askotan trebeziaren bat baldin baduzu hori erakustea aprobetxatu alizateko. Badago jendea agian ez duena holtza gainen egon nahi, eta nahiago duena da atzean laguntzen, estenografia sortzen, edo argiak eramaten, edo soinua, ez duelako behar hori, behar artistiko edo behintzat holtza gainen egoteko behar hori. Eta ondorioz, holako jendea oso beharrezkoa da, zen hori gabe ezin da musikala aurrera eraman. Osea, holtzara ateratzen dira bezain garrantzitsuak dira atzean daudenak. Eta nahi zuzen ere, mezu hori da bereziki islatu nahi duguna gure ikasleengan, eta inor ez da ezinbestekoa eta dena gara beharrezkoak. Letra historiaren araberakoa da. Ikusten dugu, abesti bat egokitzen zaio estena bakoitzari edo situazio garrantzitsu bakoitzari. Orduan, estena horrek edo situazio horrek ekartzen duenaren ondorio sortzen dugu abestia, edo historia kontatzen dugu abestien bitartez. Normalean, mezu oso garrantzitsuak testuan islatzeaz gain, abestietan ere jartzen dugu, azken finean abestiekin gehiago iristen zarelako publikora, engantzatzen dutelako edo buruan gelditzen zaizulako. Hori da, eta gainera beti hautatzen dugu abesti horietako bat, mezu garrantzitsuarena duena, bideoklip gisa ateratzeko musikala egin aurretik, eta modu horretan mezu hori zabaltzeko modu egokiago batean. Gaixotasun honek duena da, memoria galtzen dela egunerokoan, gauza xume eta garrantzitsuak haztea, suposatzen du bizitza hankaz goratzea. Baina arriskurik handienetako bat, izan daiteke zutaz ahaztea. Oraingoan gu agertu gara, baina batek daki hurrengoan. Duitasuna jokoan iritsiteke zure txanda. Duitasuna jokoan da. Zuizarek ez durrengoa, zu ere harrapatua, konturatu gabe iritsi, konturatu gabe hasi, lautza ere harrapatua, zuizarek ez zehaztua, oharkabean iritsi, harrapatua zaitzake, lautza. Kontatzen da paiazo izan zen, orain aiton bat den, gizon baten historioa. Ikusten da nola hasi zen bere lehenengo Alzheimer sintomekin, zirkuan, eta ikusten da nola evoluzionatzen duen urteetan zehar eta nola bukatzen duen gero zaharretxe batean. Eta horrekin jokatuz eta musika erabiliz, ikusten da nola zaharretxean dagoenetik oroitzen duen paiazo izan ziren urte horietan, eta horrekin historia sortzen da. Historio konfinamenduan prestatu genuen. Hain zuzen ere, gaiaren aukeraketa oso berezia izan zen, zeren ikasleak pantaila baten atzean zeudela erabaki genuen, eta erabakiaren oinarri nagusi izan zen, haien aiton amonak sufritzen ari zirela garai horretan. Eta haiei omenaldi txiki bat egin nahi zieten, eta hori zen helburu nagusia. Eta horrekin lotuta, saiatu ginen, ea gaixotasunen, nola lehen komentatu izkizudan gai desberdina zeudela, gai horietako bat izan zen gaixotasun neurologikoak. Eta hori, bi gai horiek uztartuz, ohartu ginen Alzheimerra justo erdigunean kokatzen zela, eta bi gai hori, hiru historiotxo horietatik, bik bazuten nolabaiteko mankomuneko puntu bat, eta oso interesgarri iruditzen zitzaigun garatzeko. Gainera izan genuen Espainiako Neurologia Elkartearen bermea, eta horrek lagundu zigun historia idazteko prozesuan zehar, nolabaiteko zurruntasun zientifiko bat ematen gertatzen zen guztiari. Ez dugu publikoari egin izenburua, ez dugu publikoa egin historiaren nondik norakoak, oraindik ez dugu ezer zabaldu gure sareetan, eta gure 10. musikala izanik oso berezia izango da. Izango ditu elementu batzuk orain arte, izan ez ditugunak inoiz ez holtzan, ez gure musikaletan. Eta egingo dutenak benetan berezia eta desberdina orain arte ikusitakoarekin. Maiatzaren hasieran estrenatuko da. Zorte hon. Eskerrik asko. Mila esker. Eta egunero legez, solasaldiari bide emango diogu, eta horretarako gaurko solaskideak dira balde batetik Iñaki Bartzena, eguerdion?
Eguerdion. Eta bestetik Fermin Rubiralta, eguerdion. Eguerdion ere bai. Lehenik eta behin Arrabotxandia sortu duen lege baten gainean hitz egiten hasiko gara, azken egun hauetan hainbat edabideetan, eta hemen ere Hamaika Telebistan horren gainean hitz egin dugu. Horixe da ingurumen administrazioaren legea, Tapia legea, ez izen ez ezagunagoa izango dena, eta gogoratu oposizio guztia aurka zegoela onartu zela, eta Arrabotxandia sortu da, batez ere udalen aldetik, eta baita ere talde ekologisten aldetik. Aste honetan bertan hemen izan dugu Hamaika Telebistan Arantxa Tapia ingurumen sailburua, eta hauxe izan da legearen gainean esan duena. Ingurumenari lotutako proiektuak eta beti ere aurreikuspenetan daudelak. Zen motatakoak izan daitezke, baita ere aipatu izan da, hondakinen kudeaketa, batez ere hondakin industrialen kudeaketari lotutakoak. Eta beti ere publikoak izan behar dute eta ekimen publikotikan sustatzen direnak. Eta gainera, hori interes publiko hori gobernu batzordeak onartu behar die. Beraz, badaukate tramitazio berezi bat eta azterketa asko ingurumena ikuspegitikan berme guztiekin. Eta Europar Batasunak aipatzen digunez, baita ere tramitazio hori berme guztiekin, baino arindu egin behar da eta azkartasuna eman behar zaio tramitazioei. Eta zentzu horri kontutan izanikan, nolabait berriztapen bat proposatu zen, aurreko legealdian ezin izan zen onartu, eta berreskuratu deu legea eta aurrera ematen deu. Hortxe Arantxa Tapiaren hitzak eta ingurumen sailburuak azaldu duenez, besteak beste legea aurrera ateratzeko argudiotako bat da tramitazioak errazten dituela, eta hain zuzen errazten ditu izan ere udalen oniritzia dagoeneko ez delako behar. Zuen ustez honek demokrazia urratzen du? Goitik bera. Goitik bera, nire usterako lege hau edo nolabait araudi berri hau antikonstituzionala da. Hau da, Euskal Administrazioak presa du, batez ere, berak aipatu duen bezala, Arantxa Tapiak esaten du, hondakin industrialen politika, claro. Ez du esan Zaldibarren zer gertatu zen, berak esaten du berme guztiak eta askatasun guztia, askatasun gehiegirekin ibili zirelako, gertatu zana, eta orain presaka ari dira tapoi bat dutelako, eta nolabait aurrera eraman behar dituztelako proiektu batzuk, eta tramitazio horretarako udaletzeak, ekologistak eta beste eragileak soberan daude, existitzen dira, badaude legeak horretarako daude, zuk nahi baldin baduzu aldatu prozedura horiek, joan behar duzu lekuetara. Baina Eusko Jaurlaritzak presa baldin badu, itxaron beharko leuke. Nire ustez egin dute tramitazio oso azkarra, hori, daukaten tapoi hori aurrera eramateko, baina nire ustez hori legez kanpokoa da. Nik esango nuke antikonstituzionala dela. Hondakinak aipatzen ditu sailburuak eta duela gutxi Bergaran pirolizi planta bat jartzeko beharra edo aukeraren aurrean ere piztu zen eztabaida handia. Udala izan zen, batez ere horren aurka agertu zena lehenik eta behin. Iñaki komentatu den bezala, argi dago nahi dutena da eskulibreak izateko planteatzen den edozein proiektua aurrera eramateko edo gutxienez proiektu horren ahalik eta oposizio gutxien izan da. Honek beste ondorio bat izango duela. Beste behin ere judializazioa izango dute horrelako proiektuak, izango da bide bakarra nolabait ekiditeko edo gutxienez bere alde importantenak zera mugatzeko, eta beraz badakigu zelan azkenean aspaldiko partez ikusten dugun bezala epaileak bihurtzen ari dira, eragile politiko nagusiak bai Euskal Herrian eta ez dezagun esan Espainiar estatuan. Tapia sailburuak, Tapia legearen bitartez interes orokorreko proiektu horiek ingurumenaren alorrean kokatzen ditu, baina zein da Eusko Jaurlaritzak orain arte ingurumenaren alorrean erabili duen estrategia? Bueno, interes orokorra esaten danean edo interes publikoa esaten danean, horrek ze esan nahi du, ekologistek defenditzen dituzten interesak pribatua direla edo udaletzeak, akasu honetan, lege honek ezagutu ditu, hainbat eta hainbat udalek bere aurkako jarrera agertu dutela.
Ingurumen politikak Euskal Herrian etorri dira beti Europar legediari loturikoak, ez? Baina, gero, bere aplikazioan ikusi duguna. Momentu hontan, Tapia eta Iñaki Arriola egin dute aldaketa bat Eusko Jaurlaritzan, lehen Arriola zan ingurumen sailburua, orain Tapia da. Arriola jarraitzen du gobernuan, inork ez daki, nik zail ikusten dut, olako erantzunkizunak izan dituena Zaldibarreko kontu hortan jarraitzea gobernuan hori gogorra da. Baina, bueno, hor dago, eta egin duena izan da Tapiak hartu bere lekua, ez? Zergaitik, nolabait sendotzeko eta esateko, hau guztiz, ingurumen politikak aurrera eraman behar ditugu presaka, baina, claro, ingurumen politika esaten ditugunean zer esaten ari gara? Ari gara esaten abiadura handiko trena, ari gara esaten errauskailuak, ari gara esaten infrastruktura erraldoiak, eta bar, eta bar. Eta horretarako presa dute, eta horretarako kendu behar dituzte, nolabait, aurrerako bide, askunde ekonomikoaren bide horretan, zailtasunak ipintzen dituztenak. Eta horregaitik, ari dira egiten dutenak. Gero, horri esaten diote, ekonomia zirkularra, esango nukenik, ekonomia zirkularrak ez da existitzen. Ekonomia zirkularra ez da existitzen, zere ekonomiaren dinamikan, eta batez ere hemengo ekonomiaren dinamikan, energia eta materialak hain modu erraldoian erabiltzen diren, beti gelditzen dira hondakinak, leku guztietatik, eta energia eta CO2 alde guztietatik ere. Agian zirkularra esan nahi du, beti airean geratzen dira horrelako proiektuak, ez dakit, hori alde batetik edo ez eta zeta hori zaila edo zaila izatea zeren zailekoak diren bata zein bestea, zen nahi dut joku maltsur bat egitearren, ez da, argi eta garbi, baina gure Euskal Gobernuarekin beste gauza ere pasatu dira, adibidez, Kabakasen auzia dela eta pasaden astean atera zena, eta dimisiorik ez dugu inoiz ikusi edo zera horren aurreko zerbait kontra, baina bueno. Momentuz interes orokorreko proiektu horiek titulartasun publikokoak izango dira, baina aurrerantzean nork daki, Arantxa Tapia berak adierazi zigun, aukeren artean badagoela pribatustasun hori ere bide ematea. Entzungo dugu. Dago eskaera bat sektore pribatutikan baita ere hori aztertu ahal izateko. Momentu honetan hori ez dugu sartu administrazio lege honetan, ingurumen administrazio lege honetan, baina bai aztertzen da aukera bezala, transizio energetikoko legean, aukera bezala oraindikan hasiera besterikan ez da eman, eta txosten asko behar dira, eta hainbat pertsonek, elkartek, eta noski udalek, aldundiek, guztiek hitz egingo dute, eta horren arabera erabakiko da. Bai, ala ez, eta baiezkoa baldin bada, nola eta zein heinetan. Hortxe sailburuaren hitzak berriro ere, honek zen nolako ondorioak ekarriko lituzke? Bueno, azelerazio bat, ez? Nolabait gauden egoeran, diru publiko asko etortzea dago Europatik, nolabait, Next Generation fondo horiek, aurrera, nolabait, ekimen pribatu asko eta asko diru publikoarekin egiteko, eta orduan, interes orokorrak esaten da, interes publikoa esaten da, hemen negoziorako interesa baino ez dago, eta zoritzarrez, bai energia alorrean edo bai hondakinen alorrean ikusten duguna da, dirua egiteko, negozioa egiteko ikusmira dela nagusia. Orduan, hori baldin bada, eta gobernuak negozio horiei horrezten diete tramitazioak, nire ustez konfrontazioa goaz, interinstituzional alde batetik eta beste alde batetik, nolabait, herri, auzo, baiarak nun, olako proiektu txikitzaileak agertzen diren, saldatuko dira eta esango dute guk zer, non dago gure interesa, ez? Beste aldetik ematen du ere, momentu honetan gehiengoa dutenez, gehiengo nahiko argia nahi duten egiteko gobernuan, are gehiago horrelako prisa azaltzeko. Ez dakite hemendik 2 urte batzuetara zemotatako gehiengoak egongo diren gobernuan, beraz orain da momentua aurrera eramateko.
Ingurumenaz ari garela eta proiektu handiez ari garela gogora ekarri behar dugu, hondakinen kudeaketaren eredua ezbaian jarri duzuen gertaera bat, eta hori izan zen Zaldibarko zabortegiaren amiltzea. Hain zuzen, aste honetan, Bert Recycling enpresaren arduradunak deklaratzera deituak izan dira, auzitegian, baina ez dute deklaratu, eta gaur bertan izan gara Gaizka Zabarterekin, Zaldibar Argituko kidearekin, eta hauxe da azaldu diguna. Eren egun, ingurumenaren kontrako delitua ikertzen duen auzian, deklaratu behar zuten zuk aipatu dituzun hirura, baina baita laugarren bat ere bai. Hau da, enpresa, Googleuk eskatu genuen enpresa, Bert Recyclingek deklaratu behar zuela, ez bakarrik bertako enpresario eta arduradunak. Izan ere, bera lehenengoa epaiaren aurreatik pasatzen Bert Recyclingeko ordezkari izan zen, eta Jose Ignacio Barinaga eta Etxebarriak bezala erabaki zuten ez deklaratzea. Hombre, zergatik erabaki zuten hori, hori jakina aiai galdetu behar zaie, guk horrentaz egin ditzakegunak dira interpretazioa. Interpretazioak, zuek nola interpretatzen duzu hori zen deklaratu ez izana ingurumenaren auzi horretan? Eskubide hori existitzen dalako, eta beste alde batetik, nahiko zikinkeria dago epaiketa honetan. Zaldibarreko, auziak agertzen du zen motako politika eraman da. Alde batetik, enpresa batek zen nolako askatasuna izan duen, nahi izan duena egiteko legearen kontra, eta nola eragile politikoek, kasu honetan, ingurumen zaileko buruek, Iñaki Arriola, kasu, nola permititu dutena, nolabait, enpresa, euren badakizu ez, ate birikariak, bere alorreko PSOE-en inguruko mundu enpresarialekoa dalako, ez? Orduan, zer gertatzen da hemen? Hemen dago negoziaketa bat, gobernuan bertan jakiteko, nondik eramango diren gauzak, enpresa bere momentuan agertu du bere egoera ekonomiko negatiboa, eta erantzunkizunak hemen beti gertatzen da gauza bera, enpresek negozio handia egiten denean euren poltsikotara eraman dute, eta kalteak eta olako hondamendiak sortatzen direnean ez dute erantzunkizunik. Hori da kapitalismoaren legea, eta hori da hemen ikusten ari garena. Dirua dagoenean egiteko poltsiko pribatura doa, eta kalteak sozializatzen dira, herritar guztien artean. Izan ere, Bert Recycling enpresak dagoeneko abiatu du likidazio fase hori, ez? Zer espero daiteke, Fermi? Askotan eta askotan ikusi duguna, enpresa pribatua batean desagertzen da. Eta badirudi inork, edo ez dakit jaungoiko batek sortu zituela, ez dakigu noiz. Desagertzen da enpresa, eta ez dago atzetik inolako eragilerik. Desagertzen direla. Interesatzen ez denean, jakina, nigo hartzen naiz, badibidez, egin egunkaria desagertu zenean, orduan egin bere jarratzaile izan zen gara, eta orduan, kasu horietan topatu dituzte nortzuk diren aurreko eragileak, ezta? Baina kasu honetan, seguru ez dutela eragile. Eta gainera oso kuriosoa da, zelan atzetik ez dago inolako eraginkitzun politikorik, diot, epailaren aurrean. Ze orduan zer gertatzen da, politikariek utz dezakete esku pribatuetan nahi duten beste, edo alduten beste, eta orduan utxikeri horren truke, edo utxikeri horren erruz ez dago inolako erantzunkizun ez politikorik, ez judizialik ez ezer? Ze gutxienez, externalizatzen badira, orain modatan dagoen bezala, zerbitzu batzuk, gutxienez, zera, izan beharko litzateke erabaki duten entzako nola baiteko erantzunkizuna, txikia bada ere, baina kasu honetan argi dagoela, ez dagoela. Berri hori impunitatea, ez? Impunitate sentsazio hori, gainera kontuan izan da bi langile desagertu zirela. Impunitate argi eta garbi da. Nolabait, daukagun gobernuak ziurtatu behar du pertsona guztien nolabait osasuna,
Eta kasu honetan, ez langileena, baina ez da ere nolabait bere inguruan bizi direnak. Eta gero, lehen esan duguna, hau da, Iñaki Arriolak demilitu behar zuen eta epaiketara joan, eta jarraitzen du gobernuan, eta egin duena izan da Tapiari aldatu bere postua, ez? Orduan, bai, hori jokaldi politiko horrek laguntzen du impunitatea. Beraz, ingurumen delitu honetaz, luze joko duela, horixe bera esan du baita ere Gaizka Zabartek, baina zer espero daiteke? Horrelako delituek zenolako ebazpenak izaten ohi dituzte? Bueno, zaila da izatea, segun eta nun, ez? Nik uste dut izun bat egongo da, asuntua da lehen Ferminek esan duena, hau da, enpresa horrek diru asko, milioi asko egin ditu azkenengo 5-6 urtetan. Diru mordo bat, modu azeleratu batean. De repente diru guzti hori desagertzen da, ez? Desagertzen dira erantzunkizunak. Nola bukatuko da? Orain arte, egindako lan guztiak administrazioak ordaindu du. Administrazioak nolabait enpresa horri eskatuko dio, baina ikusiko dugu. Kapitalismoaren logikaren sozietate anonimoek erantzuten dute daukaten kapitalarekin. Momentu honetan, enpresa hori deskapitalizatuta dago. Orduan, nolabait etorkizun ekonomikoa nahiko argi ikusten dut ez dela erantzunkizun ekonomiko horiek, ez dakit, legea aldatu beharko zen. Baina gero bebai erankizun penalak daude, hor daude hildakoak, hor daude kalte, osasun kalteak eta arriskuak delitu ekologikoa dago eta bar, ez? Hori ikusiko dugu, nik uste dut horretarako ari dira, lehen esan dutela, kromoen aldaketa bat, batzuek eta besteen artean, eta saiatuko dira ahalik eta gutxien ordaintzen. Segurazki bukatuko da tribunal gorenean. Bai, gorago. Eta ekonomikoki, hemendik urte batzuetara morosoen zerrenda baten ere ikusiko dugu, enpresa honen izena, horren beste ikusi dugun bezala, soilik ikusi behar da morosoen zerrenda, gogorarazteko egon diren auzi batzuk, ezta? Hori pasatu direla ere epaitegietatik, esan nahi dut. Normalean bide hori da, eta Iñakik esan duen bezala, azken finean, horren zorrak ere sozializatuko direla haziendaren bitartez. Ikusiko dugu zertan gelditzen den auzibide hau, eta gaiz aldatuko dugu izan ere gaurkoan, azken datuen arabera, pandemia zizenetik positibo kopururik handien antzeman da Hego Euskal Herrian, zuzen 3.000 eta 32 positibo egun bakar batean, estan beharra dago ospitalen kurba ez dela hainbeste igo, baina oraindik ere badirela gaixoak ospitaletan eta baita ere ziuetan, eta honen aurrean gaurkoan hainbat sindikatu, ZCL, Lab, Comisiones Obreras eta UGTek elkarteratzerak protestak egin dituzte lehen arretako osasun zentroen atarietan, hain zuzen ere lehen arretako egoera jasangarria salatzeko. Maitena Larrañaga, ZCko kidea. Guretzako aldarrikapen nagusiak dira lehen arretaren apostu finko bat egin behar dela, osasun sistemaren ate nagusia den bezala bere lekua berreskuratzeko, estrategia argi bat eskatzen dugu, bai lankargak murrizteko, baita inbertsioak handitzeko eta baita ordezkapenak jartzeko ere, eta aprobetxatzen dugu deialdi finko bat egiteko herritarren plataforma eta mugimenduei gurekin, elkarrekin eta lerro berdinean lan egin dezagun. Hortxe gaurko aldarrikapenak, ez dira aldarrikapen berriak, 2019 urtetik dabiltzate lehen arretaren zerbitzua eta egoera salatzen. Nola ikusten duzu zuek egoera, arretarren garen aldetik ere antzematen ari da, ez? Ez denolako norabide hartzen ari duen? Nik uste dut, aipatu ditugun hirugai hauekin, nolabait esango genuke, hasiera garapena eta ondorioak privatizazioaren prozesuarena. Tapiaren legearen bitartez ikusten dena zelan prestatzen da privatizazioaren zerabidea, eta saiatzen dira edozein oztopoa gainditu egin alizateko zera privatizazioa. Berterren kasuarekin egiten dugu esku pribatuetan egon daitezken ondorioak, eta askotan egongo dira. Batzutan ez hain larriak zorionez, baina
kasu honetan, osasunaren arloko kasuan, izango litzateke gero eta gehiago, osasun pribatua gora joaten dela, beraz, prekarizazioa, trataera, pertsona normalak edo horren dirua izaten ez dutenentzako berdin. Eta kasu honetan ikusten dugu tarteko bidea, zelan prozesua, orain arte nahiko ondo funtzionatu duen osasun publikoa, hemen eredugarria izan da, esan dezakegu gutxi gora bera, Darpón kontseilaria agertu arte gestionatzeko horren saila, eta hemendik aurrera zelan pizkanaka osasun publikoa prozesu baten sartuta dago, naiz eta kontseilariak esan inbertitzen dela osasun publikoan presupuestotan, hori ez da egia, eunekoetan agian bai, baina gero praktikan diru absolutoetan ez dela horrela, eta horren adibidea daukagu kasu hau. Zelan gero eta gehiago, ondatzen ari dela osasun publikoa. Izan ere, datorren urterako aurrekontuetan, esaterako, baita ere, hainbat milioi gutxiago dira osasungintzarako aurrekoarekin konparatuta. Bai, hori harrigarria da. Ari garen bizitzen egoeran, pandemia balio du edozetarako, ez? Eta kasu honetan, hemen dakat gaur bidali date, Larrabetzutik gure lagunek, Larrabetzun 40 bat lagun bildu dira, arreta duina eta kitxo, ez? Auzokideak. Zeren daukagu, balako ambulategi txikitsu bat, zerbitzu gutxirekin, aspaldiko partez ari gara eskatzen, zerbitzu gehiago, langile gehiago, arreta gehiago, nolabait, 2000 biztanleko herria gara, ez? Eta gero, eta zarre gehiago, eta gero jende gehiago, nolabait, esanez, ez dagoela eskubiderik, olako osasun zerbitzu publiko bat hain kaskarra izateko, ez? Eta langileak, hor daude, bi mediku eta praktikante bat, alduten guztia egiten, baina gero, ezinean, ez? Orduan, bada momentua esateko, osasun publiko, ez dakite, duin bat behar da, eta horrek eskatzen duen dirua. Eta dirua horretarako bada, agian ez da izan behar, abiadura handiko trenerako, edo beste azpiegitura erraldoi ero hoietako. Baina, hemen dakauak edibide bat, Ferminek esan duen bezala, nahikoa da privatizazioekin, eta mesedez, zerbitzu publikoak lagundu eta zerbitzu publikoak osasun horretan inbertitu. Segaitxonen ondorio nagusia izango da, lehen arretako kontu honetan, adibidez, hainbat eta hainbat bizita, presentzialak izatetik, telefonikoak bihurtuko direla hemendik aurrera, osea, hobetu beharrean, aprobetsatzen da gaitzaren kasua, txarrera eramateko osasun publikoa, argi eta garbi. Ambulategiak utzi ditugu, joaten zara, eta ez dago inungo zerbitzurik, inungo mugimendurik, zergaitik dena ipini da, nolabait, pandemiaren aitzakiarekin, zerbitzu horretako, eta jendeak jarraitzen du bizitzen eta gaizotzen, eta ez dago arretarik. Orduan, nik uste dut egoera oso larria da, eta jendea diak eta nik adibidez sindikatuen aldetik etorri den bultzada hori txalotzen dut, eta ikusten da, bai, jendea, Larrabetzu bezala, ari dela mobilizatzen, esan ez, nahikoa dela. Osasun publikoa da, eta merezi duen aurrekontu eta diru finanziazio guztia. Are gehiago pandemia goera batean, zigarren olatuan murgiltzen ari gara, eta langileak itota, baliabiderik gabe, nola ulertu daiteke hori? Aldi berean, badibidez, hau ikusten dugun bitartean, Bilbon aspaldiko partez, zabaldu egiten direla, enpresa horietako txokoak, Adeslas, el igualatorio parkatu, hau da hemengoa eta hau da instituzio bat, da hori Begoña Leiza edo Atleti bezala. IMQ, Adeslas, DKV eta horiek zabaltzen ari dira, edo non. Osea, bankuek usten dituzten tokiak ematen du horrelako enpresek, azken finean, enpresa berekoak dira, eta diru publikoarekin, jakina, bai. Eta alduenak ordaintzeko, eta ez duenak ez, eta zenolako arratu. Nahi du, zuzenbide estatu batean bizi garela, baina batzuk eskubide gehiago dituzte bestea baino.
Eta baita ere, gero ondorioak ere, bestelako ondorioak ere izaten ari dira, zenbat diagnostiko atzeratzen ari diren, zenbat bakuntza ere atzeratzen ari diren, eta ez da oraingo gauza bat, pandemian zehar gertatutakoa da eta pilatzen ari da guzti hori, ez? Eta horren aurrean, jendearen erantzuna da privatizaziora jotzea. Bai, dirua duena pribatura jotzen du, bai. Beraz, uste duzu aldarrikapena falta dela? Horren aurrean badugu erantzun bat, gaur egunean, manifara joan beharrean egiten diguna, hau da loterian jokatu, bai, da agian bide bakarra hori jendeak pospozik ordaintzen duen zerga bakarra, hori da loteria. Ferminen ironia honekin amaituko dugu gaurko solasaldia, eskerrik asko Iñaki Bartzena eta eskerrik asko Fermin Rubiralta gurean izatagatik, eta datorren urtean elkarrikusiko gara. Eta jarraian eguneko albiste nagusia Carolina Suárez lankidaren eskutik. Ondo izan. Ez Olentzerori eta ez Mari Domingiri, ez erregei, ez eta Papa Noeli ere. Aurtengo gabonetan eskatu zure desioa Euskalteli. Euskaltelen bezeroentzat bakarrik Kopo Fainek izirulite bosge, hilean 15 euro soilik ordainduta. Eskuratu dendetan edo euskaltel.eusen. Gabon hauetan oparitu Bizkaiko artisautza produktuak.